Nire inguruan ez zan euskara bat ere eitzen, baina bat ere, nire bizitza osoa erderaz izan da. Euskeraz bakarrik ikastolan eta nire aldetik behartuta. Kalean jendean beti hitz egiten euskara eta oso erreza eta zuk beti entzun jendean hitz egiten. Guretzat hizkuntza eta kultura elkarrekin joaten dira beti. Ez da posible banatzeko. Euskaltegira fateko zaila, neukan. 2 ordu egunero niretako imposible. Handago irakasle bat. Eta ez dago epaitzen zaten duzu nala, baina zu bai buruan dukazu hori klasean zaudela. Mintza praktika taldearekin hasi nintzen duela 10 urte. Hasteko erabiltzen. Asko lagunketan dau batez be ikasleak klasien ikasten dauena bakalien eitzeko itxuratxo hori hartu egin die dago eta holako taldietan lortzen da benetan. Nire taldean 4 pertsonak, daukat 4 pertsonak. Hazin zen pasauta kalean eta praktikatzen egur eldiana txara hartuko trago bat, tabernak bat eta praktikatzen. Batzutan daukazu bildurra lotsatzen zara, ez baduzu ondo menperatzen hizkuntza azkenean lotsatzen zara eta esaten duzu bat. Eta bai, ona etortzen zara eta oso lasai. Laguntaldia sortzen da. Azten dienien, gehiago raportxo bateaz, baina gero ikusten dago oso gustora sentiruten die. Nintzaneten nahiko ondo antolaute daukebe, nolabait pertsona batekin jartzi zaituenien harremanetan, antolatzen dituzte nolabait ordutegia eta bialtzen dizue konbukatoria tokatzen zaizun zailuentzako, gero konektatu ahal izateko. Mintzalagun batek jariotasuna lortzen badu edo pausua ematen ausartzen baldin bada, eraginko du, bete-betean inguruko kideengan. Eta azken finean gainontzeko euskaldunok ere jasotzen dugu mintzalagunen ekarpen hori, geroz eta jende gehiago daukagolako euskaraz aritzeko inguruan. Ni alaji naiz, Bergara bizi naiz eta Senegalekoa naiz. Daukat Bergara 3 urteia. Nire ama badaki euskeraz, baina nire aitak ez. Orduan etxean beti egin dugu erderaz. Eta gainera nire denboran ikastolak ez zeuden. Orduan beti ikasi dut erderaz. Txikitatik amak bialdu zoztan ikastolara, etxian erderaz egiten da dana, erdalduna dira guztia. Batez ere izan zen amaren nahia, nahi zebala bere umiak euskeraz jakitxia. Diru bat kostatzen zen, esan izan erreza horrendako, baina, ikastolan hasi ginen, bai idazten, dana, ikasketa guztiak euskeraz. Holandakoak gara. 15 urte daraman Euskalaria. Guk 3 hizkuntza moldatzen gara eta euskaraz orain ikasten dugu. Nire etxean ezen hitz egiten, aita euskalduna zen, baina ama ez zuen hitz egiten. Gero ikastolan asignatura bat zen euskera, Maria bat zen, eta zerbait ikasi nuen, baina gutxi zen. Egia esan gutxi. Ni hasi naz ikasten euskaraz 15 urte dela, ni bizi naz Euskal Herrian eta orduan euskaraz nahi dut ikasi. Handiokan dakit gutxi, baina bizi naz hemen eta orduan hitz egiten euskaraz. Ez neban nahi
euskeraz ikastia. Nire inguruan esan euskera bat ere hitzen. Baina bapere, nire bizitza osoa erderaz izan da. Euskeraz bakarrik ikastolan eta nire aldetik behartuta. Ze beste zentzu bat ematen dio irakurketari. Bera, testua grabauta, hotzez grabauta bialtzen da benean. Bai, poesia bat hor... Poesia, pero super profunda, osea... Nire txipa euskararen alde aldatzen da elgetara heldu nintzanean. Nik egiten dut euskaraz nahi dutelako eta gustora sentitzen naizelako. Eta elgetara heldu arte ez da horrela izan. Beti ulertu dut eta beti hitz egin dut, normalian hitz egiteko, bai. Euskaltegira fateko zaila, neukan. 2 ordu egunero niretako imposible. Euskaltegian batez gramatika, hitz egiten baita baina gramatika importantia da. Euskaltegiko talde batean, 9 pertsona geunden. Han hitz egiteko, ordu batean hitz egiten duzu, azken finean hitz egiten duzu 2 minutu, 3 minutu. Han dago irakasle bat. Eta ez dago epaitzen zer esaten duzun ala ez, baina zu bai buruan daukazu hori klasean zaudela. Gustorako narren, oso gustorako nintzen. Baina ezberdina da, kalean egoten bazara, kafe bat hartzen, gara bat hartzen, paseatzen, 2 pertsonekin lagun bihurtzen dira azken finean. Asko zerrezagoa da soltatzean, giroa desberdina, ez da klase bat. Beharra diferentiak izaten die, batzuk etortzen die euskeraz hitz egiteko gai izeteko helburua, kalien komunikatzeko gaitasuna lortzeko helburua. Beste batzuk titulu gila etortzen die lanerako. Mintzalagun egitasmoetan euskara praktikatzeko beharra daukaten kideak eta egunerokoan euskaraz bizi direnak edo ohitura daukatenak elkartzen dira. Eta, mintzalagun, solaslagun, hainbat izen hartzen dituzte lekuaren arabera. Euskaraz bizitzeko gune bat da mintza praktika. Euskara praktikatzeko edo euskaltzaleen sare baten murgiltzeko, lagun euskaldunak edukitzeko eta aisialdian egiten da beti. Taberna, parke, leku publikoetan geratzen dira mintzalagunak eta beraiek aukeratzen duten gaien inguruan aritzen dira euskaraz. Astean ordu betez izaten da normalean, ikasturte osoan, eta 5 pasei laguneko taldeak osatzen dituzte. Eta 5 edo hasi ginen egitasmonekin, eta orduen ez daki 40 pertsona edo hasi ziren egitasmoen, eta asko kondiokan jarraitzu itzen daue. Eta urtero jende barrixa sartzen da taldietan. Mintza praktika taldearekin hasi nintzen duela 10 urte. Eta mintza praktika uste dut hau da euskeraz erabiltzeko. Hasteko erabiltzen, hori da, eta beldura kentzeko. Hau, bai, importantia da. Hasieran, hasi ginen elkartzen irlandezen, eta kafe bat hartzen, eta ez dakit... Oporak buruz, zeri buruz hitz egiten. Beti zerbait desberdin, gure esperientzia, aste honetako gertatutako zerbait buruz, edo ez dakit. Beti desberdin, bai. Alaitalearekin abesten dut eta gehienez euskeraz abesten dugu. Aritzeta abaz batza parte hartu dut eta denok, bai euskaldunak dira eta niretzat lehen lotzatia hartu nuen, ni joan eta zer. Baina gero Kristina oso positiba, etorri eta zu, noski, zu ere bai, lasai, eta oso polita da. Kalean jendean beti hitz egiten euskara eta oso erreza eta zuk beti entzun jendean hitz egiten hitza
hitza berriak. Nire taldean 4 pertsonak, daukat 4 pertsonak. Hazin zen pasauta kalean eta praktikatzen egur eldiana txara, hartuko trago bat, tabernak bat eta praktikatzen. Niretako oso importantea da eta nivela oso hobeto, oso hobeto altuak eta barakit asko hitzak. Holako egitasmo batek asko laguntzen dau, ez? Ez dakit naturaltasunez komunikatzen, jarixua, asko lagunketan dau batez be ikasleak klasien ikesten dauena, bakalien eitzeko oitxuratxo hori hartu egin bide dago eta holako taldietan lortzen da benetan. Gelan be saiatzen gare, ez da naturaltasuna lantzen, baina, karo, mailatan ez da gai baten inguruen ari garenien, saiatzen gare naturala, baina naturala da kalien eitxia. Kalien eitxia, ez daukotzu irakasle bat, zuzentzen ari dana, edo, klasien lantzen da zuzentasuna eta beste gauza, eta naturaltasuna eta jarixo hori benetan kalien lortuko zu. Batzutan daukazu bildurra lotsatzen zara, ez baduzu ondo menperatzen hizkuntza azkenean lotsatzen zara eta esaten duzu. Eta bai, ona etortzen zara eta oso lasai. Egoten zara eta, hasieratik oso gustora. Etorri naz eta oso lagunak. Konfiantza dau eta, oso importantea da ni. Ni euskaldun berria naz eta ni dakit euskaraz gutxi, baina bergüentza esaten da, eta hori, bergüentza barik taldeakin eta ikasi asko. Ni gaur egun, anarekin, iaia egunero hitz egiten dut, eta nagorekin askotan be. Lagun bihurtu ginen eta gustora egoten gara. Laguntaldia sortzen da. Azten dienien, bihor rapurtxo bateaz, baina gero ikusten dago oso gustora sentiruten die. Euren sare hori, lagun euskaldun horreik, sare txori apur bate onditxuz, ez da. Mintzatalde honitxan, diferente funtzionatzen dago. Ez da batzu geratzen die kafetxo bat hartzeko, baina beste batzu larun batero mendira joateko, kanpoekintzak, etxango bat ez daki nora, horre zeuketan dauen Mondrau Bergaro inguruko mintzataldietan dabitzen lagunak, bai, aixialdekin lotute dau. Gure taldia da guraso taldia, gurasoak danak umia dakauz, orduan gehienak plazan egoten dira, umiak jolasten egoten dira, orduan egoten gara umiekin plazan, orduan oso horreza da plazan elkartu, umiekin, eta gero badau beste talde bat, arratzaldez igual nahi dabena, eta mendixara pasioa ematera joten diranak. Beste batzuk, igual kirola, beste batzuk poteua hitzen da. Hitzez pitz da beste modu bat euskara lantzeko, eta hemen batez ere zentrauta dau irakurketakin. Lehenengo bialtzen digute liburutegitik liburu zati batzuk, irakurri eta gero horri buruz hitz egin. Sentitu duzu hori irakurtzian, gustatzu jatzun, zaila izan den irakurtzeko, erreza. Nik behar nuen, soltatzea behar nuen. Gero konturatu nintzen, euskara gustatzen zitzaidala. Eta ja, errezagoa izan zen. Nire arazoa da, nire aurpegia konportara dela. Beti hasten dira ederaz hitz egiten. Hasten naiz euskeraz eta batzuetan esaten dit hola eta ni, kaixo. Baina ni ez, Donostian egun batean egon nintzen eta barkatu eta euskera eta ni oi, bai, barakit, baina lasai, eta bai. Azte buru ondo?
Aspalditik nabil hemen Arrasaten zahar berri talde desberdinekin. Euskaldun berriek esforzo bat egiten bezala euskara ikasteko. Nik uste guk ere esforzo bat egiten baldin badeu nolabait euskarako kaleko euskara behailengana hurbiltzea, da aukera gehiagokiko dugle persona horiekin euskaraz zein lekutera jute zehala euskaraz hitz egiteko. Nolabait gure euskal unibertsua zabaltzen nahi baldin badeu, eta zemat eta jutean lekudan eta euskaraz hitz egiten nahi baldin badeu, horiei ere lagundu behar dile urreatzen, ez? Euskal dile bakarrik ez iruditzen nahiko edanik. Mintzanet, honei buruz, lehenengo aldiz olaxe telebizi juen edo irratien uste entzun nuela, astero elkartzegea. Orduan, lasai afalondoren behatzi territen konektatze gara, eta ordu erdiko saio egite ditugu. Mintzaneten nahiko ondo antolaute daukebe, nolabait persona batekin jartzen zaituen nien harremanetan, antolatzen dituzte nolabait ordutegia eta bialtzen dizue konbukatoria tokatzen zaizun saioentzako. Ni esate baterako hasieran pentsatzen nuen. Ni konektatzen nahi zenien, zerri buruz hitzen berdet ezagutzen duten persona batekin, ez? Eta paginan bertan daude gai proposamenak, ez da badakizu zerri buruz hitzein, esan dezakezu, datorren asterako ze iruditzazu, hemen dauzkeun gai hauetakon bat hartzen baldin badeu, eta orduan persona horrek bilok, dakeu pixke gai hori aurretik preparatzeko aukera ere bai, ez? Orduan, alde hortatiken, nik uste dut pagina oso ondo da, hola. Garrantzitsua dira, Euskaldun zaharra batez ere, ez oso ondo hitzen dugunen dako. Karo, eurak azkenian hartu bia dabe denbora pasa baten moduan. Zeurak ez dabe euskara ikasi bihar. Orduan, nik ikuste dut eura guri laguntzeko moduan daudela. Euskaldun zaharraren papera, alde batetik da hori. Giro ona sortzea, eta nire sorte handia edukin nuenan. Benetan oso jende borondatetxue dau, askotan ez die eurak zuzenien etorten pentsauaz jenti egongo dala, baina jente biherrien egon garenien, joan eta inok ez tozko esetzik esan. Danak prese egon die lagunketako, eta gero eurape esaten dago, oso gustora ditzu izen diela. Olako taldietan. Nik uste eta berazgarri ez dela, bilontza dela, ez dela bakarrik ikasten nahi danantzat, bestientzat ere nik uste oso berazgarri dela. Kontuen euki behar da, nire funtzilue ez dela andereño baten edo irakasle baten funtzilue. Nire funtzilue da, nire ustez bintzet, persona horrek kaleko euskeriekin ere ohitu behar du. Hori ez da joango akatsa zuzentzera, eta baizik eta euskeraz biziran pertsona bat naturaltasunez eitzen dauena, eta talde horretan gustora arituko dena. Bestieletxe, berbetan, baina ez dau zuzenduko, eta ez dau irakasle papeli beteko. Bidelariek bidelagunen laguntza jasotzen dute, baina bidelagun horiek ere asko jasotzen dute. Azkenean, euskaraz hitz egiteko beraien eremua ere zabaltzen delako. Taldean euskaraz aritzen dira, baina taldetik kanpo elkar topatzen dutenean ere euskaraz edukiko dute harreman hori. Aldian eta borondatez egiten den ekimen bada, ordan eurek nahi dutelako ematen dute izena eta konpromiso horri eusten diote. Kurioso izaten da, izena ematen dutenean euskara praktikatzeko edo laguntzeko ematen dute izena, ez? Edo euskaraz gehiago bizi nahi dutelako. Baina galdetzen diegunean zergatik jarraitzen duten, zergatik jarraitu nahi duten hurrengo ikasturtean, askotan esaten digute gustora daudela taldean, ikusten dutela jariotasuna lortzen ari direla edo laguntzen ari direla ondokoari, baina batez ere lagun talde bat bilatu dutela eta gustora daudelako jarraitu nahi dutela. Duela urte batzuk Elizondora joan ginen mintza praktikarekin.
mintza eguna deitzen zuen. Eta Kristina baita ere, eta gero azterketa egin behar izan zuen, euskeraz, eta gainditu. Pote eta gero pintxo, orduan ondo. 2 edo 3 ordu oso ondo paso gara, bai. Urtera pila bat egin dugu. Aitxorrotzera joan ginen, han gida batekin egon ginen ikusi genuen gazteluen historia zein izan zen. Gero Bermeon ere egon ginen itsasontzian ibili ginen, Errixia eta ikusi genuen, Elorrixion be egon ginen termak eta historia ikusten, apuntau ginen Euskararen jinkana, hori esperientzia oso polita izan zen eta oso divertigarria. Gero, Elgetako urtera txikisa asko izan dira. Saiatzen gara motivazioan asko eragiten eta aisialdiak aukera hori ematen digu. Hizkuntzarekiko esperientzia positiboak bizi ditzatela eta sentipenak sor daitezela hizkuntzarekiko eta hizkuntzaren bidez bizi duten horrekiko. Horregatik ekintza osagarriak antolatzen dira, izan daiteke kultur jarduerak, afariak, irteerak, aisialdian ari dira urratsak ematen, baina urrats horiek emateko motivazio nagusia jariotasunaz gain izan daiteke gerturatze bat, sentimendu emozioetatik bizi den ekimen bat izatea. Asko hobetu dut euskeraz, naiz da ointxe pizkat euskerian nahaztuta eukitzia, Ibarku, Algeta eta Berbalagun, oso, bai, eta gero dakau WhatsAppa be, edo zein zalantza segioan botatzen dugu, eta norbaiteko, hau da, hau horrela esaten da. Ez daukat arazorik, zerbait euskaraz eskatzeko da batean, ala eskatzen didatenean zerbait euskaraz, euskaraz erantzutea, nire hospital batean lan egiten dut. Adinako jendea batez ere, batzuetan ezke behar du euskaraz hitz egitea, ezke ez dakite erderaz, harto moldatzen dira, saiatzen ez, eurekin, euskaraz hitz egiten. Bai, gaur egun jarraitzen dut, euskaraz mantentzen saiatzen eta hitz egiten. Bergaran euskara asko hitz egiten da. Daukat jende asko animatzeko ikasten euskara. Jende oso desberdinak, Nepalko jende, Pakistanko jende eta Senegaleko jendean. Badakit hitz egiten euskara eta integratzeko asko lagunduzu hemen. Ikasi dut hitza gehiago eta bebai soltaunaz, ez dakit nola hobeto hitz egiteko eta bai, balio du asko nirentzat Berbalagunekin. Hemen jaixo da batek eta 40 urtien erdera zein joan batek, horrek egun batetik bestera ez da bere itxura horrek aldatu behar oso gatxe izaten da. Eta olako taldietan bai lortzen da, ez dozu bakarrik eitzen euskaltegiko lagunekin. Lagun horrekin, horrein lagunekin, orden zure zaretxo hori lehen esan duten moduen, zabaldu ez doia. Euskaldunek gustatzen zaie kanpotara euskera badaki. Lehen bildurra neukan azteko, gero jarraitzeko, batzutan esaten duzu, igual ezin dut. Eta ontzei animatzen naz gehiago. Etxean ere bai, ikusi telebistan, Goenako telebistan, eta Goenako telebistan asko lagundu hitz egiten euskara. Eta asko badakit Euskal Herriako kulturak, hori oso importantea da niretako. Eta idazki musika ere bai, nire musika. Daukat musika bat, daukat tituloa Askatasunareko herrialde bat. Dirra garrapena gertu eta hau lortuko dugu.
Guretzat hizkuntza eta kultura elkarrekin joaten dira, beti. Ez da posible banatzeko. Mintzaneteko saio bat bukautekoen ematen sensazioa da nolabait euskararen mugak zabaltzen nahiko zine bezala, ez? Ez dala etxe inguruen bakarri, ez dakit lekuten daun persona batekin ere euskara hitz egiteko aukera eukitziek, nolabait hori izango nuke, sentsazio hori da, emateiten da nahi gintzet. Mintza praktika ekimenek jendeari euskaraz bizitzeko baliabideak ematen dizkiete, izan lagun talde euskalduna daukatelako, edo izan jariotasuna eta soltura lortzen dutelako, edo lotza galtzen dutelako eta konfiantza irabazten dutelako. Horrek ez die beraiei bakarrik eragiten, euren inguruko jendeari ere eragiten dio. Orduan, mintzalagun batek jariotasuna lortzen badu edo pausua ematen ausartzen baldin bada, eraginko du, bete-betean inguruko kideengan. Eta azken finean, gainontzeko euskaldunok ere jasotzen dugu mintzalagunen ekarpen hori, geroz eta jende gehiago daukagolako euskaraz aritzeko inguruan.